Eta oraintxe, zuzenean, puntuan 9:30 Gabon iritsi zaigu asteko ordua, beraz hasi egingo gara. Zarauztik beti bezala gaur eguraldia kiskun bezala ibili da. Baina kiskun. Ondo ez. Piskat orain lasaiago, baina ondo ez. Kiskun. Baina nioen bezala gaur Pello Bilbaok etapa irabazi dut urrean. Ikaragarria izan. Zorionak, Pello. Izogarri, azte etapa irabazi duen. Eta gainera, hori bakarrik ez honintza azukero ondo dakizu, ze beste asmotan dabilen sartuta Pello. Bai, zan promesa egin zuen, turrean, etapa bakoitzan bere atzetik gelditzen den txirrindulari bakoitzeko, euro bat emango zuela, basoak sos elkarteko, crowdfundingerako, lur zail bat erosteko Urdaibain, bertoko zuaitzak sartzeko, eta super eskertuta gaude Pellori. Asko maite zaitugu Pello. Gaur, denak txirrindulari guztiak sartu dira bere atzetik. Beira egin du, sartu aurrenekoa. Etapa beldurgarria benetan. Betxu, beldurrak, ni hemen hain espatata jaten, ze udan, bakizu gertatzean, patatai beldurrek ez diot. Baina beste gauza asko, bai, marmokai adibidez, baina horretzeko jogu bildur pixkate bat egelako. Baina zuek balditxu zuen beldurrik. Oan jes esan. Pentsatu. Pentsatu. Baina badaukazu bai edo ez beldurrik. Bai, euki bai. Ezeri badio zuen beldurrik. Nork ez dauka beldurrik. Aizu patatak... Beldurrik gabe, ala ere orain pasako dugu, zeharkatuko dugu gure pasarela. Jokin, hortarako gainera gaur gauza asko ekarri ditugu, Antejoa, kontu zemen gaude irura. Beraz, Jokin, lehen da bizizu, esez. Guazen! Venga, pasa gaitezen, az, dezagun gora bihotzak tajuz fundamentuz eta gorputzaldiak gaur eskatzen digun bezala. Jokin agirre gara, Ai, Jokin! Honitza emeita, antia juri gabe, baina berdin dotore eta elegante beti bezala. Monua, Maider Alzagaren monua. Maider Alzagarena. Eta Iker Plaxa. Plaxa gizona, beti. Bere aitaren optikako antiejoakin. Nogales, antiajo guk hemen, hortxe, gerrian txintxili ditugula. Patata bat janez esango dizuegu. Gaur? Patata ez, baino? Onena. Iker Vicenterekin aizkola gora, bera, eta... Gora biotzak! Honekin! Guazen! Gora eta gora beti, ongi etorri denoi. Iker Plazaola Acosta. Gabon. Onintza emeita Maguregi. Gabon. Bueno, bertxolarion bi abizen jakitea erresa da. Bai, txapelketa jarraitzen duzu. Horregatik da. Eta, Jokin Aierre garai, Huete. Hoize. H zazita. Hori da. Huete. Aizu, ze antiejo? Ear. Eta ze ustezu. Gero itzen guzu hortaz, Neria bazkizu... Miren Nogales, majaskua. Eta persona bat ezagutze homen da ondo, bere bi abizena dakizkizunean. Betxu, neriak honek ezazkizu. Joango gara elkar deskubritzen, miren. Jungo geha, baina guain ezagutu... Bueno, ezagutzitugu, baina ezagutzitugu askotan ikusi ditugulako. Iruñara goaz, noa bestela. Aste honetan Iruña gora, Iruña bera, Iruñan ditugu Nerea Maso, Ander eta Carmele Gizasola. Kaixo Nerea, zer moduz? Zemuzko ambientia dauka bortik? Gabon, kuadria! Jendez beteta dago, Sanfermina dira, horrelako dira festa hauek, jendez gaiezka, gainera orain barraketara etorri gara, eta bueno, egun osoan zehar jendea egon da hemen. Sanferminetako 6. eguna, jada 6. ze azkar pasatzen den denbora ondo pasatzen dugurean, Gainera udan gaude, festa ditugu Euskal Herri osoan zehar, dana ondo! Bueno, gaur egunean zehar ekintza asko uki ditugu, herri kirolak, fanfarria, umen jolasetan egon gara, eta izue oso ondo pasatzen dute umeek, plan lasaia, barraken plan ere bai plan lasaia, gero kontatuko dizuegu gehiago, segi hor. Eskerrik asko Nerea, esan berri zutena da ez dakit umeak ondo pasatu duten edo zuk hobeto. Hori bai, oso guapa zaude Espaingorri horiekin. Eta umeak hobeto. Sorioneku denok. Bide batez berriz ere Iruñeragoaz. Hori da. Ze gaur harria jasotzen, gora eta bera, eta pentsa ze marka jarri zuten Amoroton. Ze Amoroton, oso krez bali manaiz, 2 minutuan, 30 altxaldi egin zituzten Amorotoko 2 talde. 2 taldeak. Beraz, hori da nolabait langa, gainditu beharrekoa. Carmele Gizasola eta Elordui esan guztue, gaindituko aldugu gaur langa hori.
Gabon, Zarautz! Gabon, bueno, saiatuko die, gaur gainera 5 partaide daukeguz. Orduen, bueno, teknika pixkat erakutzi hotzegu, eta nik uste prest dauezela, Bai, hemen, ondo esan dozen moduen, goizan eguzkie, oin giro hasi da osten, baina... Pixka fresko, baina fresko ez dauezena gure gaurko partaideek die, eta igual honena aurkezti izango da. Bueno, sarrera mongo dotzegu. Hori da, Hau aquí, partaide, urbildu! Bueno, ja erronkarako prest. Arratxaleo, ze moduz? Hau bai, oso ondo. Bueno, jaiak eta ondo? Oso ongi, bai, gustora. Bueno, gustora hemen San Ferminetako jaiak aurrera doaz, baina oraindik ere indartxu. Noiz baita aritu zari herria jasotzen? Oso gutxitan, aldi batean soilik. Aldi batean. Hemen arit? Ni baita behin altxatu nun, eta listo. Bueno, eta zuek behek itxitan. Karmele, baina ze, indartxu, ezta? Bueno, indertzu etorri diela emoten dago, eta nik uste honena hasieri emote izango dela, horretarako Ander, zudeko esusko nometru eta txistue, osak prest basau eze, hasieri emongo tzegu. Bueno, orduen zuek prest basauzie, jarri jaran. Iaran jarriko ga? Gaur bikote 5 partaide, ea 30 jasoaldi egiteko gai dien 2 minutuan, gainditzeko. Saiatuko da, bai. Bueno, honena izango da, parte hartien, minik esarti eta deukien dana Hori emotia. da. Minik hartu mesedez. Bueno, nik kronometroa prest. Osan da? Vale, eitxon, bueno, zuek, badeko zua pusturik. Hori da, a ber, zuek, zesatezue, jasoko dute, gehiago gutxillo. Naparrak izan da, nik uste sasoien ibiliko jala. Bai, amoroto baino gehiago. Gehiago. Ni berdin geixa. Ander, Carmele, baino gehiago. taldea, hemen esateue, gehiago. Baiet, Animo danoi, Bai. danok zuen... 35 gaur Iruñean. bai. 35. Errekorra egitera goaz, saiatuko gara, bai? Bueno, danon arte ipiniko gu, danon Nik hemen alegin txilituen prest. Bai. 3, 2, Ben, eskamutilak. lan, Aurra! Vale, azkiro, bai! Askar? Bat! Lehena! Venga, beste bat. Indartxu, Vale, bi. Bi! Listo. Aupari! Opai. Horra! Bueno. Iru! Oso ondo. Bai, minik hartu da. Bueno. Suave. Harina zigara, Venga. Guau. Eta gora! Vale, oso Ondo, goraino. Ondo. Hori da importantea. Oso ondo ideanik. Betarreko Animo, zer. Gainera, Vale, lebotarako ere bota. jende asko. Sei. Dago, 5 launeko Ondo, kuadrilla. hogeita hamar Amen segundo. eska! Venga, gora! Aupa! Ondo! Vale, suave eta... Hori bai, Hau gauza ba, bat esango sei. izuet. Vale, bota. Seigarren eguna izateko oso txuri daude, ezta? Iruñean, dituzte traje Norbaitek etxoet gertu dako horre? Iruñean armairuak dira Bueno, zure. honek jasotzeu, bastakit meloi bat izango alitz bezala. Maika! Hau fresko, te dago, hau heldu. Vale, bota, oso. Venga. Venga! Kontu zela energiak egin da, amabi. Vale, bota, oso. Baikorra ginen ba, Honintza, igual ez, Bueno. Abiadura polite, Oso ondo, bota. Egia. Ez, amoroten etzan, bosgarren eguna ziala? Bueno, Bai, baina, lehendabiziko harri jasotze saioa, hemen, gora bihotzain, A ber, kontuz, hemen, hau, honek, Venga, bita. azken segunduak, Betxu, emateu meloi bat, txuk. Vale, bota. Minutu erdi bat, Animo, Venga, azken txapa. Vale, bota. Hora. Sondo. Venga, 30 segundu. Vale, bota. Lanak, Ogei, amar geratzen Venga, dira. Lanak, Daga neska! Hoi da. Vale, bota, oso ondo. Ukere nahi dugu, Baina, animo, Buena itet eman ber, Iruñatik entzutela Vale, ikusitela. Bi, amabo segundu. Venga, Vale. Bota, Bota, oso ondo. Eta, honek Betxo, txikta, vale, jarri vale, da. vale. Betxo, eske beitu. Hogeita lau, Vale, bota. hogeita bost, ondo, marka majoa ingo dute. Demora, hogeita bost. Oso ondo, Hogeita Ez bost. da barruan sartu. Hogeita bost. Kipo, urbildu. Bueno, gaur, 25, Hori da. jaso aldi polito. Zelan ikusi zari ezuek. Ongi, gustora. Nekatuta baino gustora. Gustora, bueno, eman aldi polite eskaini da, ez da, Carmele? Hori da, deukien dana emona bela uste dut, eta guk ez dugu geixe ez erreskatuko. Zorionak ekipo. Bai, bueno, badakizue, guk hemen jarraituko dugu bigarren kuadrilla bilatzen, ea hogeita iru, Hogeita Eskendu, Hogeita bost, jaso aldi arte. Hogeita bostak gainditzen dugu zen. Osando, Ander, Carmel eta kuadrilla. Segi hortan, gora San Fermin, ondo pasa. Gora. Erarte. Oso. Bueno, udan gaude. Hori Udan gaude, gauza nabarmenara. Bai. Gaur eguraldiak, ne, nola esan ez? Kiskun kaskun. Kiskun kaskun. Baina udan segitzen. Baina udan. Hala ere. Hori bai ez pentsa udan dena jiji eta jaja denik, jaun Andreok. Ze udan eta oso udakoak diren beldurrak ere dagoeneko, azaleratu baitira.
Hor ditugu esate baterako txankletak. Ze oinak musita dauzkagula txankletak izan daitezke arma hilgarriak. Hor dauzkagu esate baterako udako siestak, bada jendea. Udan, siestara sartu eta beste abizematekin esan duena. Beldurrak udan, no gales. Nik txankletak esan dezula beldurra ez dakit beldurra da, baina horrek gertau zitzaitena pixkat fuertia bada. Ni junitzan bazkaltzean ere gurasoakin lasai, ez da, Donostira bi txankletakin. Bat eta bi. Beti ere, komeni. Bat eta bi txankleta. Komendagarria hori da. Eta hundila, ni plataforma dune, betxo, hemen, gora. Gora biotzak eta plataformak. Olakoak. Eta, aizue, bazkaldu genuen, parkina junginan. Menua? Ez. Gauza. Eta, kotxea jetxi ginen, parkinea, aizue, parkinea jetxi, atia iriki kotxekoa, kotxian sartu, atia itxi, eta nere herrian, erten kotxetik, eta txankleta bakarranakan. Nola da hori? Zema tardo botella? 0, 1 eranu. Nola da hori? Baina segur, insalu zauzkako izu. Cristiano Rolando nena. Ala ere, gehiago da. Misterioaren kajoikoa, beldurraren kajoikoa. Baina nere beldurra da, txankleta kaltzia. Hori da nere beldurra. Zilegi da, bakoitza dauzka bereak. Eman bueltak etxean, a ver ze pasatu. Jokin, zu beldurri baduzu? Bai. Zeri dio zu beldur? Bueno, fijatze bazaten oso beltzaran naiz, eta nire beldurra hondiena erretza izaten daudan. Zeni, itzaletan erriten naiz. Hori beldurra hondia da, Uete abizenak ere txaitu pixkate guztiaren gandik babesten? Ez, uete zarrak txurila dia. Ala ere, kremita. Krema asko batezu? Nik egunero eta egunean ben baino gehioten. 50 mar. 50 mar? Bueno, ba, animo. Ze azalak memoria dauka eta arroi hori guztia eman krema. Ez dakit memoria daukan momentua, baina urrengo gunean bai seguro. Horintza? Ba, udako nire beldurra da, joatea lasai Bilboko azte nagusian txosnetatik, eta derrepente Letizia Sabater zuzenean ikustu. Hori da nire beldurretako bat. Zilegi da, baita, gertaliteke. Gertaliteke. Oso posible da. Eta urten udako beste abesti bat atera du, gainera. Osa, nobedadeak dakartza. Bai. Ni Letizia Sabaterrekin argazki badakat. Zorionak. Kontuz! Zorionak. Eskerrik asko. Zaila izan zen, lortzea, baina... Bai. Zentratu, no gales, beldurrak. Barkatu, Iker. Nik Ramon Agirren pelukari. Ez da inoiz agertuko da. Wow. Dator, ez dator, bueltan dator. Eta, baina horrek udarakin zer ikusi daka? 0. Bale, bazta Bueno, beldurra hor dau presentado, beti. Bueno, Iker, nik ez dakit, igual, pelukarrekin ikerketa bat ingo ezun, baina badakit gaurkoan zure ikerketa batekin etorri zara Bilbotik. Bai, enegarren lana edo enegarren triskantza, ekarri dugu. Beti ere. Gaurko gaixa beldurra, Bilboko kaletara urten ginen, beldurari buruz berba iteko hitz eta pitzi bilik ginen. Eta, bueno, euskaldunen beldur ezberdina jaso geben. Horrez oso ikusteko? Ez dakigu, baina sartu. Sartu bideu. Arrula. Nahi beldurra zuk erratik. Ikara, emozio bat. Zerk ikaratzen gaitu? Zerk beldurtzen du euskalduna? Gaur urputzutan beldurra mintzagai. Elisabete. Nicolás. José Luis. Bale, ordanez. Bai. Zerbitzen dugu, Broma, zerk ematen dizu beldurra? Ez dakit, pues eso, lapurrak. Norvegian egin den ikerketa batena, munduan, bigarren beldur mota, pailazoekiko beldurra dela. Pailazoa? Pailazoekiko beldurra. Izan duzu beldurrik txirriren beldurrik edo izan duzu noiz bai? Ez. Pailazoak ez. Beldurra. Bueno, pero ahí tiene... Gaurko gaia da beldurra. Beldurra. Samarra. Beldurra. Beldurra, mierda. No, txirri nire alaba. Nire hilobarekin eta kolo pirritz eta porrotx. Aizea bezala. Bueno, paiazoi beldurra diezu orduan? Bai. Izatekotan nor litzateke Euskal Pennyhouse o Pennywise House edo Hemingway House? Niri txikitatik gustatzen zait asko txiribiton eta barregarria, niretzat izan zen barregarria. Uste duzu txiribiton hiltzaile bat dela? Ez. Marimotot? Dut, inork ez. Zerk ematen du beldur gehien? Paiazo hiltzaile batek edo Ramon Agirrek peluka batekin? Uste duzu Ramon Agirre pelukarekin hiltzaile badela? Bueno. Carmele. Carmele eta? Uxue eta Carmele. Alaitz eta Maider, Maixa eta Ixiar, Rimuntzu eta Beloki, Pantxo eta Peio, eta Uxue eta Carmele, ezta? Bai. Dauzkagu klasikoak, baina badaukagu pop ere pixka bat.
Hauxe ba gaurko erreportajea bedutakoa. Gora bihotzak, Iker Plazaola, Euskal Telebista. Hola, barkatu, ¿alguna entrada para Gora bihotzak? Baixa! Hau debalde ikusten da. Bai. Zain zuten on zergetatik eta pagatuta, baina bai. sarreratik Ondo esatia. txartelik erosi behar. Ez. Pikin bat hola deskolokauta geratu zen, baina... Denok ere? Bai. Pikin bat. Bai, sold out. Gora bihotzak sold out, bai. Beraz, ondorioa da? Ondorioa da, nire hilobak takolo piriz eta porrotx. Alaba, zehaztu du, alaba, gehiago txirri. Txirri, txirri bakarrik, gero txirri biton, erten eusen. Bai. Eta nire hiloba takolo piriz eta porrotx. Hori da zure agenda. Hori da labur bilduz. Horrekin borobildu genezake gaurko urputzutan. Gaurko urputzutan, bai. Zerbait esateko behinda. Txamarra. Gaien artean agertu dira. Hemen berriz ere, belaunaldien beloia irikitzen dugula paiaso egin. Hemen beti bueltaka. Atera dira, belaunaldiak Eskerrak nahizen ni izan. Baina, enbeita... Bueno, baina hor zabiltzate beti belaunaldiekin. Nik esango dizuet soziologoek esaten dute, belaunaldi bedala 15 urte. Eta guk ez daukagu 15 urteko alderik. Beraz, belaunaldi berekoak izan gaitezke. Ez dazkago... Iker ez dakit, baina besteok bai. Nik ustez. Al lorito. Aldiz gu Ikerren belaunaldikoak ere bagara. Ni ez. Belaunaldi ensalada, Gora bihotzak. Oso ondo, aierre garai? Jarri ditzakezu berriz ere... Bai. Zehaztu ditzakezu horiek, betaurreko horiek, ze betaurreko dira? Hauek dira betaurreko batzuk ona pixkat, bersio moderno bat betiko abiadore betaurreko hiena edo, pixkat kristalak albo batean jarrita, baina ez pentsaue bakarrik ekarritu da nik. Nik inoren familiai kompetentziaz diotin nahi, Plazaola, baina hemen badao non aukeratu. Nik gauza bat. Aukeran... Nik bakiz, Mirenek nahi dula korrikatorri zebeak betaurreko guzti probatu nahi ditu. Baina, a ber, emaita. Han, enbeitak hartu ditu. Probatu ditzaket. Noski, hortak ekarri. Gidoiaren barruan dago, nik ere probatzea. Zuk uste direla zuretzako aproposenak? Baina dana dia zuetat. Bai. Ez que ez dut ikusten. Ondo gelditza zaizkizu. Bai. Aber, honintza? Ekarri dituzun horiek dira, ez dakit, aurten modan daudenak edo tendentzia markatu dezaketen. Denetik dago, badaudeola zerbait klasikoagoa, ez? Hemen Euskal Mutiletan asko ikusten dian. Euskal Mutiletan. Euskal Mutil heterosexualak. Hori da. Gero badaude bestelako batzuk, ez, hau. Arroxa, Julen. Zuk hau jantziko zen. Julen, mesedez. A ver, behar dena hori jazteko gaude guen. Honek bai emateula udan gaudela hau jantzita. Niko nintzaiola... Niri izin gomendutuko nostazun, jo. Vamos bat. Batola... Etzaile gustatu zu nire planoan sartzea, etzaile gustatu. Kontrole. Honek proposa zuretzako. Kontua badakizu zein dan, betaurrekoak aukeratzen ere jakinin bardala. Zauri ere, ikertu itena, ez? Aurpegian forma nola, betaurrekoak ala. Aurpegia finagoa bada, betaurrekoak txikiagoa, borobilagoak, luzea bada, oirire mozteko, komeni ez laukizu zema jartzia. Adibidez, niri lehen esan didazu, ze esan didazu lehen? Nire arpegian gakoa da? Zure aurpegia estua dala eta luzea, orduan hobeto betaurreko borobil batzuk, ze bueno, egin du saiakera, ez? Hartzen baditugu bestelakoak, hauek adibidez. Baina, bueno, borobilak. Hauek dira borobilak, baina hauek ez... Begin inikontu, ez da... Horrelako zerbait aproposak. Aproposak, no bales. Hauek lirateke aproposak nire buruaren, bueno, arpegiaren. Arpegiaren zako, bai. Beti ere? A ver. Hauek bai, ez, doktore. Wow. Eta nik, niretzako? Zuk badaukizu zer daukazun ona? Daukazula aurpegi komodina esaten dena, ez? Obalatua. Aurpegi obalatua danean ez dauka inongo kompensazio beharrik. Obalatua edo borobila esan nahi dut. Ez, pixka luzeagoa da borobila baino, Borobila danean, betaurreko karratuak izan behar dute oraindik eta borobilagoa ez egiteko. Bale, zure kasuan edo zer betaurreko? Ondo. Honintza? Hori aurpegi borobilanik daukadala, zaten nuen. Aurten bertosai horrein batera utxe ingo bazen dut, deitu komodinari eta joango ba nogales kantertzera. Honintza, betaurreko borobilekin. Horiek ondo dazkizu, ez? Bueno, goran karratuagoak dira, beran obalatuak, orduan horrek ere zure aurpegiaren forma aldatzen du. Nik ez dakit Ikerrek bere aurpegian forma badakin zein dan, baino leno kontatuit nahi gabian gauza bat eta nahiko nukearen kontatzea. Bueno, nahi edo ez nik keja luzatu nahi xat, zehazki nire aikari. Ze nire aikia optikoa da, Plazaola optika kaleberri 29. Eta kontua da,
Oñatin. Bai, importante, ez? Marokon, ba, igual ez. Baina, entzun. Bueno, ni fanintzen, ni nire jain biktima bat izan nintzen, fanintzen betorreko batzuk egitera, zehazki hemengo honek. Bai. Ni Ez eguztitakoak, baizik eta ikusteko betorrekoak. Ikusteko betorrekoak, bai. Eta betoroko bilan ebiela, aiteak, kasi, obligo nostan betoroko nik hilera. Eta nik aiteri esan ontzan, aitea, eske honik ez doiaz nire nortasunakin bat. Eta beak, esan ostan zirtolari gixan. Zuk zetakitzu zeina zure nortasuna. Hala! Ni naiz eta zure eta. Zu jakingo duzu. Ni baino beto, ni aita izan da zure nortasuna. Eta bere aitak erabaki ditu joak, hoiek da. Eta hortan, hau txiki bat nire barruan hilintzan. Betaurrekoak, hemen dauzkazun betaurreko, hau edanakin, ni enteratu naiz, juntzela Donostira. Donostin betaurreko hauekin, ze pasada? Bueno, saiatu beha ikusten, Euskaldunek nolako betaurrekoak erabiltzen ditugun, ze aukeratzen dugun, koloreakin ausartzen gean. Eta, bueno, esango dizuet denetatik dagola, baina berena zer da? Bidea ikustea, ez da? Ausartu. Aurrera. Guazen ikustera. Uda iritsi da eta gorputzak badaki batez ere begiek ze eguzkionekin ezin iriki gabiltza. Zeintzuk dira euskaldunoi hobekien doazkigun betaurrekoak? Koloreak garrantzi aldu betaurreko batzuk aukeratzerakoan. Eta formak? Ari gara bilatzen euskaldunok ze betaurreko erabiltzen ditugun. Oize politak, Bai, zein gustatzen zaizu? Hombre, a mi esta porque es una marca. Nola sentitzen zara betaurreko jantzita? Pasión. Aukeratuko dugu zeintzuk diren zure aurpegiarentzako betaurreko onenak. Ostra. Jauke nahiko luzio, orduan igual petatet borobile eta igual holda. Zer moduz? No. Nola ikusten duzu ama betaurreko hauek jantzita? Ondo, ama beti ondo. Ama bai, eta zuk ze aukeratuko zenuke zuretzako? Ez dakit nik, Hauek trampa egiten dute, puntak goraka egiten du, eta horrek zure aurpegia gehiago luzatzen du. Betaurrekoak! Euskal aurpegiak alaitzeko betaurrekoak! Zergatik aukeratu dituzu hauek? Pues ez dakit gustatzen zaiana behar da zure bezalakoak dira. Ondo geratzen zaizkizu, baina betaurrekoak aukeratzeko forma borobilak eta aurpegi borobilak ez. Hau gizonena da, ez? Ez. Oina ez dago gizonezka eta emakumezko, hain dana danentzako. Bai. Guapa no. Dotore. Eta gaina ikustenek bizia de bai oso arroxa bezala. Hauek probatuko nituzke. Asko zobeto. Ondo, gustatzen zait. Batopatu ditugu udarontako zure betaurrekoak. Dituzu betaurreko berriak. Hau de bai gustatzen zait. Oie dia ja, pixka modernoak, Joko Ono eta hauek jazte zituzena bezala. Ni moderna nahi. Bani, zu bezala moderna naiz baita ere, eta hauek ingatzen naiz. Nire oso moderna naiz, bai hoxe. Gora Donostiko eta, gora, bai, oroar Euskal Herriko emakume moderna guztiak. Bueno, eta moderna hitz egiten, aurrekoan BBK Lifeen oso moderna zen eta gaur bere Espaingorriarekin oindik eta modernago. Nerea Mazo, Iruñan, kaixo Nerea berrize, zemozea. Wow! Moderna. A ver, sorte daukadan, venga. Ai! Venga, beste bat. Venga! Importantia globuari emutia. Aizo, ese sorte txarra daukadanik. Oso ondo Nerea, bati eman diozu. Barraketara etorri gara, San Ferminetan ere barrakak daudelako jendetza etortzen da. Ona, gainera 4 egun ditugu aurretik oraindik eta indarrak berreskuratu behar ditugu eta horretarako plan egokia barrakatik gira. Hemen lasai zerbait afaldu, ondo pasa eta goiz etxera. Apuntatu, Oraindik 4 egun eta uda osoa geratzen da parranda botatzeko. Nerea, nik aldera badaka zuretzako barkatu. Gainera, gaur arratsaldean. Ordaindu aldezu. Dardoa. Ez. Bueno, azkar. Horregatik ez dut ondo egin. Bueno, a ver, gaur arratsaldean egon gara oso plan lasai baten. Umeak ibili dira lasai jolasten parkean, kereispetan, ze gaur Euskal Herri osoan ez bezala Iruñean eguraldi ona auki dugu. Ez du egin atzoko sargoria, baino beroa auki dugu. Eta orduan horregon gara parkeak, kereispetan, umen jolasekin. Eta, bueno, ikusi horrengo bideoa, ze ondo pasatu duten gazteak. Bueno,
Bueno, aparkatu berri dugu. Parkera etorri gara, esan digute jolasak omen daudela. Ikus dezagunea jolasten uzten diguten. Hemen omen dira orain joku batzuk aurrekin, eta daude, toki ezberdinetan, adinka egiten omen dute, eta pixkot parte hartzera. Purtzet etorten gara erraldoiak ikustera, ezta? Eta kilikizek, eta ero deskantxo apur bat hartzera, hemen umien parkien apurtxo jolastera, ezta? Umiekaz. Gure plana pixkot itzalean egon, aurrakin jostatu, eta Nafarroko gunean gaude, eta pixkot disfrutatzera. Bueno, ongitorri gure parkera, jolastu parkera. Eta parkea da, jolas pila bat daude, gure desberdinak, eta bada jolas kooperatiboak, gauza berziklatuekin, eta erakusteko gauzak berrerabili behar direla gure munduaren hoberako, eta gune desberdinak ditugu, ekintza desberdinak egiteko. 11 jolas gune ditugu, hau txikientzat da, eta hemen, ikusi daitekeen bezala, pasta mota desberdinak ditugu, eta etortzen direnean, beraiek jolas modu libre batean jolastu dezakete. Hau da gurpilgunea, ruedak errueda, hemen baditugu bizikleta, kotxe eta traktoren kamarak. Orduan honekin, hau da joku librea. Sukaldean egiten diren gauzak, etortzen dira, ona, Turulato jatetxera. Turulato jatetxean, esertzen zara mai baten, ekartzen dizute menua, eta aukeratu alduzu, lehenengo platirrerako 6 jolas jolastu nahi zuen, bigarren platirrerako 6 jolas jolastu nahi zuen, eta bukatzeko postrea. Zein da trukoa holan, zankoak azibiltzeko? Lufi irakasleak erakutsi dituen txebertan, hor dagoela, eskuak aurretik pasa, eta sorbaldan heltzea. Orduan, horrela sorbaldari heldu eskero, ibiltzeko aukera omen dago. Hauet txikitxo ditut nik, A ber, saiatuko naiz abernik. Eskuak barrutik pasa, ez barrutik, aurrena, eta honek sorbaldaren kontra beharko lukela. Hori da, gora, eta sorbaldaren kontra helduta. Hor, jazta, mira. Jazta. Hankaluziale. Edo ibili normal, esan izut, nerea gaixoak, lehen da bizikoan nerea asmatzea ez da erresa izango, baina, ez plana, etxeko txikien entzatu. Ondo, baina... Bai ba! Gonbidatuak, gaurko lehen da bizikoa. Gonbidatuak, plaxa! Plaxa utziko diogu. Plazera dizan da. Bai, beti da. Aizu, baina hor zaudela. Gora bihotzak. Gora bihotzak. Nagore, torri izatoz. Gaurko gonbidatua nik gonbidatu. Nagore Portugal da bere izena, ongi etorri. Hauxe izango da gaur, zure tokia, Nagore. Nagore, Gabon, Nagore. Jarri lasai gurekin batera, Nagore. Nagore ja baditu betaurrekoak. Bai. Nagore ja etxetik ekarri ditu, ez da. Bere nortasuna eta bere betaurrekoak. Eta bere lanbidea. Txain. Kaixo, Nagore. Kaixo. Ze betaurreko hartuko zenituzke? Hemen gehiago daude. Gehiago daude, Mirene kaparatutu da, baina... A ver. Vale. Dauzkazu betaurrekoen nahiko antzekoa formaz eta ondo. Horrek pistak emate izkigu. Horregatik indet. Jokin ahi erregarai, ze izan liteke ofizioz ogi bidez, Nagore, zuru? Nikola, ze jantzidun, ze betaurrekoz, zerbait kreatiboa... Sormenarekin lotuta. Sormenarekin lotuta. Nintza? Ez hitzailea. Ez, txakurre edo persona... Ez hitzailea beharrak dituzten pertsonei laguntzen diena. Vale. Ez hitzailea. Ez. Oker, Nogales? Nik animalian munduakin lan aiteuna. Ez dakit. Txakurre zitailea? Ez, animaliak ez dakit. Sofatik, plaxa? Nik uste, Gabon, Gabon. Nik uste dala kamiseta dizenatzailea. Kamiseta dizenatzailea, bai. Hasiko naiz pistak ematen zen, ez dela. Gaixo bat. Inork ez dela asmatuko, Nagore, eskabiltza ondo. Lehen da bizikoa. Nagore lanean ari dela, ez dugu ikusten. Jokin? Kamaratzean aitzen da. Treneko makinista. Monja. Monjek elkarri ikusiko dute. Entzun bigarrena. Nagorek, zuen aldeari naiz, lan egite maitu ilunpetan. Ez da Nagore? Bai. Ba, ez da. Ilunpetan? Ilunpetan egiten dira. Ze honintza, ze gaur erresa da, Argazkiak revelatzen. Bueno, ilunpetan. Baina... Norbait egorrela ez du inork asmatu, baina norbait arrimatu balima Jokin izan da. Azken pista. Egunero ikuste ditu persona famatuak, ospetsuak. Egunero ikuste ditu? Lanean ari dela, egunero. Zinemaldian itezun. Ez baina ikusite da.
kontuz aipatu da zinemaldia. Zinearekin zer ikusia dauka. Baina zinean konboan, zuzendariak eta skripak eta ibiltzen dira askotan tapatuta, ilunpetan, argiak ondo ikusteko, hasi ikuste, igual hortik doala. Izango da filmean jartzen dituena zinemaretoan. Nagore, Portugal! Akomodadorea. Ez iso, horintza. Nagore, Portugal. Zu, lanbidez, zara? Proiektzionista. Asmatu da! Esan da! Ez, goxokiak horintzarentzako, A ber, ez bota, hainbeste gauza, ze ja nire edadean reflejoak ez daude ondo. Hombre, ja. Ez que beti asmauit. Porra bat ingo dut, eta gehien asmatzunak afaltza gonbidatuko gaitu. Vale. Nagore, barkatu hau guztia ez da zuetak, eta gure erruena. Aizu, ze politia! Bai, oso polita da. Ze egiten duzuzuk? Nik pelikulek jarri. Bale, zuek esertzen zehazte. Bai. Zinemaretoan. Eta nik proiektatu egiten dut pelikula. Eta play, zuk sakatzen duzu. Bueno. Play Play sakatu. Bai, mundu guztiak berdin esaten du, eh? Ez da play. Da potoi bat eta listo, baino ez. Horren atzetik gauza gehiago daude. Zer dago? Bueno, lehenengo jakin digitala, ala analogikoan egiten dugun lana, oza, orain zinema gehienek komertzialak gehienak dira digitalak, baina, bueno, nik urte osan Tabakaleran egiten dut lana, eta gero zinemaldi askotan teknika saietan, eta horra adibidez analogikoa asko erabiltzen dugu. Ze maite duzu gehiago? Nik naiz muy romantika. Analogikoa. Analogikoa. Oso ondo. Digitalak gauza honak baditu, baina niretzako analogikoa, karo, nik betidanik analogikoan ikasi orduan hori... Bai, gehiago gustatzen zait. Bere xarma dauka, ez zaratak ematen duen irudia. Osa, azkenean artesanalagoa. Ja. Bai, eta horretan parte gehiago sentitzen zara, ez? Ze ondo proiektatu dudan gaurko pelikula, adibidez, ez? Ni galdera badakat. Hor, proiektatzen naizan bitartean, zuk zaitezu, pelikula jarri eta pelikula guztian horre gotezea, edo playri emati gezu eta junitezea? Ez, egoten naiz, pelikula guztian hor. Bai, egia da, adibidez digitalean, askoz lasaiago egon zaitezkela zegatikan. Da ordenagailua handi bat balitz bezala eta playari eman. Baina ondo jakinda formato honean proiektatzen ari zarela, soinu honean, hori denak kontutan eduki behar dezu. Baina egia da analogikoa, erneago egon behar zarela, zegatik desenfokatzen da, enfokatzen egon behar zara, rollo aldaketak, zegatik dena dator rollo desberdinetan, eta batzutan elkartu ditazkezu, baina beste batzutan ez, orduan, bueno, posibilio hartzera hor... Inoiz kuluskarik? Ez. Igual ala pixka pikatu hori segitu, baina ez. Filma bat, behin baino gehiagotan ikusiko duzuzuk. Egia da Tabakaleran, adibidez, behin bakarrik botatzen ditugula, filme desberdinak, baina zine komertzialetan eta horrela ibiltzen nintzanean, hortik hasi nintzen, hor zan, 6 sala zenitun, 6 proiektore, eta zuk hor denetan, eta 20 berriz, eta 20 berriz. Eta nahi, ja, beste gauza baten, zer dijo. Zuek hor goitik dana ikustezu, Bai. Eta aretotan gauza asko pasatzea? Bai. Zer da, ikusi ezun gauzak raruena. Ez dakit ordu hona dena, hau kontatzen. Bai. Oso hona, primerako ordua. Antiagoa jantzi mesedez, honek merezi du. Julen, oiek ez, hauek hobeto. A ber, kontatu. Aspaldi izan zen, baina gogoratzen naiz pelikula bat proiektatzen ari nintzanean. Zer gixatako pelikula? Robin Hood. Robin Hood! Bale, atxaldeko izango ziren, ez dakit ondo, baina 7 aldera. Bale, sala beteta. Txa, 200 pertsona, onda piko, 200. Eta... Urdurik nago. Batean... Kontuz Robin, ikusi genuen zerbait asko mugitzen zala. Eta orduan, bueno, osarra hori iritu zitzaigun, eta, bueno, junginan linternarekin, eta zer batzuk itxotan egiten. Bai, eta orduan, barkatu, karo, mundu guztia zegoen pelikula ikusten, baizik eta beraiei begira. Ja. Barkatu, ezin da. Igual, bale, eta, bueno, pues, espero nesko horrek ez ikustea, baina bere kuleroak atzeko aulkian zeuden. Benetan! Eta, esan nahi zut, bakoitza bere eserlekuan etzen egongo, precisamente? Ez.
Bata beste... Beste, bai. Bueno, alde batetik guai dago, zaretoa beteta badago leku bat libre usten duten. Hori da. Hori eskertzekoa da. Baina, kao, biak jarri diren tokiaren atzean dagoenak, eske ez du ikusten ez. Ez du nahi jakin, ze pasazan gero, oza, ez du nahi jakin pareja horrek zeintzun gero. Ez kondu ziren. Ez, oza, bertan gatu ziren ikusten kuleroi gabe. Juntzan kuleroen bila, eta eseri ziren, eta... Eta pelikula bukatu zuten? Eta pelikula bukatu zuten. Eta bukaeran, txalo behai egin zen ziren, ez? Bukatu zuten gauza bakarra. Argiak pizten eta hori egongo nintzen. Guai dago, zure lanbidea? Gustaren zaizu zuri? Neri asko. Bai. Zema pelikula ikusitu zuzuk? Hori galdetu nahi nion. Ezin ditut kontatu. Ezin ditut kontatu. Osa, eske ikusten ditut pila. Eta egia da horrekin asko ikasten dudala. Galdera oso zailu bat egingo dizut. Aukeratu bat. Ba, Julen, eske... Barkatu. Eske, beha bakarrik ziteiten. Miren gaur astiro zabiltzen. Eske nik nola banekien nagore zer tema jakarri dut aurrez. Pelikularen bat, aipatzekotan horrela tait. Bat. Eneretzako horrela oso berezia, edo... Robin Hood, ez, beste bat. Eneretzako oso berezia izan zen Lawrence de Arabia proiektatzea, zergatik Barcelona jo nintzen... Analogikoan daude modu desberdinak, bale? Osa, 8 milimetrotakoak, 16, 35 dela gehiena proiektatzen dena zinemetan, eta gero dago 70 direla oso handiak direnak. Eta jo nintzen Bartzelona hori ikastera, eta proiektatu nun Lawrence de Arabia, eta niretzako izan zen oso, kortinak ireki, argia, jetxi, oso muy klasiko, baina oso... Jendeak ateratakoan esan zuen, ze pelikula polita eta ze ondo jarri diguten. Hori askotan esaten diat. Bai? Bai. Sorioneku, asko duzen gara. Ungo behar zure pelikula bat ikustea? Bueno, zuk proiektet... Hori da, jarritako pelikula bat. Baina, sortan egin da joango gara, edo... Hori da, bai. Nagore Portugal, placer bat izan da, mila esker. Eta segi pelikula nintzen. Aio, Iruñara berriz ere Iruñara, bai, gaur hasten den Iruñan gaude, denbora guztian. Ander Elordui! Kaixo! Gabon, hemen ikusten dauzue kontzertua oraindik pilak beteta, gazteak beti gazte, baina badakizu zer? Askotan izaten da hemen Iruña eta generalmente gazteak egoten gala gauetan, juergan. Atzo zuirten zinen juergan? Bai. Baina gaur goizeko 12etan non zeunden. Estafeta kalean. Aha, gaztak ere Iruñan goizetan irtetzen garelako. Eta hori erakustera irten naiz nik gaur Sanferminetan, Iruñara. Beraz, goazen bideo ikustera. Eguerdiko 12ak puntuan hemen Iruñako Sanferminetan. Atzean, erraldoiak ikusten ditugu irtetzen. Baina nola esnatzen da Iruña? Ba, ikus dezagun. Bueno, pues hemen gaude trikia jotzeko pixka bat, eta kaleak animatzeko, elkartu gara hemen bai helduak eta bai gazteak, eta pues, pixka ongi pasatzera, gero bazkaldu, trikia jo eta jaia jarraitu. Baina trikitilari asko? Bai, trikitilari asko bildu gara gaur, ze, bueno, eskola berdineko trikitilaria gara, Nafarroa osotik bagatoztenak, eta Euskadiko beste parte batzuetatik ere, eta oso egun polita da, ze urtean behin askotan biltzen garen jendea da, osea ez gade askotan elkarrekin, orduan egun polita bai, gozatzeko. Josuk esaten duen moduan, pues Sanferminak ere egunez gozatzeko direnez, ba hori hemen gaude. Kostatu zaigo pixkat goizean, baina oraina bazkarira eta rekuperatuko gara primeran. Gora Sanfermin eta gora trikitilariak. Hori! Egiten du barbizutar batek gaur hemen? Pues urtero, baitugu igual, 20 urte etortzen gara Sanfermin egunez, kaleak aleitera, antolatzaileetako bat naiz ni. Orain dela 33 urte. Hemen daukat alaba eta biloba, Irune. Nere alaba eta amets nere biloba. Guk hemen usten zaituzte gudantzan. Gero arte!
Eskerrik asko, Ander, eta segi San Ferminak horren ondo, dantzatzen. Barkatu. Jokin, horrela ondo? Ui! Ostra, gombidatua. Ondo duzta betorreko garrita? Bai, txiko gara. Nik hauek emango izkiot, beretzako. Aizkolari batentzako moduko betorrekoak izan daitezke. Hau etxek. Urduri da oso. Venga, guazen. Hombre, jota, jo. Nik, horko gombidatuaren bila. Venga, nogales. Gaur, aizkorak desfile bateatik aldatu ditu. Bai. Ez behar berakala naita, baina... Ai, hau da, freskura. Zuzenean, 10 eta 10 oraintxe. Eta egia da, gaur begira, bentilazazu etxea, ze oraintxe dabil korriente pixka. Bai, irikileioak. Eta hemen daukagu gaur, betaurreko hauek jantzeko ditu, eta aizkora aldatu du paseo ontatik, famako paseo, alfombra gorri ontatik pasatzeko. Desfilatzen zer moduzkoa izango den, aizkoran? Onena, dudari gabe. Iker Vicente, gora bihotzak! Kaixo, Iker! Onera dira, ongi etorri, gabon. Zer moduz ongi? Antiajoak, gaur antiajoak jantzea. Ez dakiguna da, ezkarak fijatu, zuk ze buru forma daukazu? Ondi, Arpegiarena, motel. Oain esago jo, jakinek. Sain zut, zu mutil indartxua eta gihartxua zara, baina nahiko fina ere, bai, zentzu batean. Bai, garko fin egon, lan noitan hiltzeko. Hori da. Bai, ez da. Lan importanteak dauzka, urtengo udan ere. Nik gauza bat, hola gaudela hain moderno, argazki bat ateko deus sare sozialetako. Postureo pixkat gaur bai ez? Laguna irakusteko eta Iker Vicenterekin. Txak? Eskerrik asko. Gora bihotza, venga, barkatu, ez, apuratik. Ezkara libratuko. Eta, espita, iru. Sentitzen duen, ni ere paketea. Goazte barrura. Deno barrura. Gaurtok atintzaizu, Iker, sentitzen ba. Bueno, hemen gaude. Barruan gea berriz, posa opinio bat duzu Iker, hemen dituzu, Jokin eta Onintza. Onintza eta Jokin, hemen Iker. Zeboz? Onda aukeratu izkiozu eta horrekoak, kamisetakin, juego, no. Egia da. Gu ere pensauta atera gara, ez diogu zer nahi. Oso, beretan oain ebazuek endu, ondo ikusteko elkar. Guk ere, bai, ez da? Bai, nik endu ditut, ja. Zeboz, Iker? Oso ongi. Ondo? Bai. Urduri? Bai, pixkat beti. Tensio ona. Bai. Ze itxura dauka urtengo udak? Bueno, uda politxe heldu dela ustegu, erakustelik eta hola deixente, txapelketan bate bai, eta hortxe buru belarri. Txapelketa esan dezula, zorionak. Bai, eskerrik asko. Bakizu ez eba? Nafarroako... Aizkolari txapelduna berriz ere. Aizkolari txapeldun... Oantxe berriz ere. Iganden. Zazpigarren aldiz, usted. Bueno, hau binekako zen, hau 5. aldiz, banaka 8 dauzet. Bost eta 8, amairu txapel Nafarroan. Zorionak. Bai, eskerrik asko. Eta nola da makizu hori? Ongi, bueno, azkenen ez da behitzen ez dara asko, zenbat da duzketen, zenbat izango joten edo, bueno, nik txapelketa joten naiz motivatu eta helburu horrekin, da tortzen dienak etorri dilte. Eta orain ere buruan aizkora bakarri daukazu edo, taket, gaur zarautza etorrita ondartza pixka bat, elatu bat, parranaren bat... Ez, esan noain nahiko serio nahu, kontrariak fuerte dauzket, Gipuzkoarrak potente daude, eta bueno, oain urrezoko pako, abuztu kamabuz dela, hor nahiko buru belarri. Abuztuaren 15ean, ze lan? Donostin da eta Malaukan herriko die. Eta esan duzu, Nafarroan ez daukazu parekorik, baina Gipuzkoarrak eta... Bai, fuerte daude. Bai? Adibidez, zein? Txikia Larrañaga, pare hori gehien bat, hori oso fuerte daude eta gehi hori badie, baina. Bada ezpada. Zein berdezu, Ez kaude Kantabriko tabernan, baina okurrituko balitzaizu gaur hemen norbaiti esatea. Zein dan ere kamara, denak dira zure kamara. Goazen, eta egingo dugu ez dakizen, gogoa piztuko balitzaizu norbaiti desafioa luzatzeko, ze egin izan dituzu horrelakoak. Bai, egin izan ditu eta bueno, bintzat oain aurrezko pan ikusiko ze pasatzen den, eta bueno, ikusiko da, tortzen baldin bada, ez, atrebitu egin behau, fuerte du eta... Hortan ikoa! Norbaitek esan dizu ez? Ez zita esan, baina ez azaldu bai. Ez azaldu? Noa ez azaldu? Bueno, zita ikeu, apustuko egunen, eta ez azaldu, osatu izan du da bai. Nola, zita bat egotea eta ez azaldu? Hoi da. Aiz hori Tinderrian itia bezala da. Batekin gehatu eta ez azaltzia. Hoi oso zatarra. Gostina deitzen da. Gostin!
Zu norbaitekin giratu eta aizu ez esan du. Hori oso zatarra, bekoki ilunarekin esan duzu miren, gertatu zaizu. Pasa zaizu? Esperientziaren hau. Ez dut izango nire bizitza amorosoi buruz. Hemendik ondoen zuku lertu duzu, Iker. Bueno, herri kiroletan hori ezagit ohikoa de, baina, bueno, ala da, ez? Bai. Ikerrek esaten du nik egin nahi dut talako, eta beste Nik inork ez izen bat du. nahi dut jakin. Zein ekin dizu hori? Hasieran bere unen atutxak. Atutxak! Bai. Atutxa? Zein da nire kamara, favorez? Atutxa! Gauzat esango izut. Hori ez daiten. Aitzol bajoa da. Hori ghosting deitze zaio. Zein hori. Hori Tinderren ni jasandakoa nahi da. Ni jakin nahi dudana, nola egosten da desafio bat? Nola kozinatzen da? Bueno, askotan igual piketatik eba etortzen da, ez? Txapelketan igual, txapelketa bat irabaztea joan edo asmo hortan edo, eta atzea gelditu, eta ni hau baino gehiago naiz bat, eta pentsamendu horrekin igual, o geho pike personalak pasatu izan du da, ozea. Bai. Orduan hortatik pixka bat. Wow. A ber, Baina zuri prestatzeko orduan adrenalina gehiago zerk ematen dizu, txapelketak edo erronka apustu batek. Apustu du gabe. Wow! Zalantzari gabe? Bai. Berezi dauke apustu Ba, besteen kontra, diru jota, eta hor da... Julenek hau ezin du entzun, ze Julen igual da, munduan daon pertsonaik kompetitibuena, eta guain hemen hasiko zen erronka bota, eta hemen gaskiguaz. Apustu batek pizten dizun adrenalina eta energia hori ez dizu beste... Bueno, guain ez esan dizu zula sekula Euskadiko egin, baina. txapelduna eta zea, ojo, Igual hemen erronka do, Mirenek esan nahi du Euskadiko txapelduna dela pinponean. Eta hori oso gutxi landu dugu orain arte, baina hala da, badaukazu, etxean zerbait badaukazu. Bai, kopa dakat. Ekarri kopa. Ekarri, eta argazkiak eta nadazkat. Euskadiko pinpon, ez da pinpon esaten, maitenis txapelduna. Oso ondo. Egingo dugu gure baten. Gu, eske, kao, ja, berotzen gara gure kontuekin, ez kaudeia galderetarako. Egingo dizu hurrengo galdera beste norbaitek. Hemen, Dagoen beste norbaitek, prest? Prest. Venga, bazen. Zorionak, Iker, oiarekin, oine txapela ateak, naparrukoa. Bueno, oine arte txintxo xamarrilu itzen da, oine San Ferminak pixkate disfrutauta, encierro mateno, telebistan ikuste duteno, zerbait jola pixak, horra pixkato, beti txintxo horreztek, plana, txintxo bitzea. Venga, segi ondo. Galdera da, hain txintxua altzea. Batzutan. Adi ez aurten San Fermietara, jontzara? Bai, zandu naiz, baina zintzo. 6 dazazpien ondu nintzen, atxaldez, eta iluntzen etxea. Bueno, igual duz, noiz eontzean, Gauza, nola? Baina, bueno, zintzo. Zintzo. Bai, bueltare harrapatzen bakio, Vale. Txapelketak eta pasatzen direnean. Bai, ez da? Bai. Noiz bukatzea? Oain, bueno, abuztun 15 pasan dolen, hor pixka eta pretxetuko. Jotuz! Bai. Abuztuak 15. Bai. Goizuetara zuzen. Bueno, toki guztietan festak. Baina badaukazu horre begitan bai txapelketa eta bai, baina juergaren bat hau dena bukatzen denean aurtengo udan, orain nik ere harrapatuko ditut ez dakit nongo jaiak. Bai, bueno, aurrena launekin aste bat galiz direnoa, así que hoi aurrena eta gero bueltan etorri eta, eozin plan ongi etortzen zaio, así que... Eozin plan ona izan. Udara luzia da, Euskal Herrian, udaran festa asko dazkau, herri guztietan. Aizu, zuk nola daramazu beti favorito, edo azken bolada honetan behintzat nabarmen beti favorito izatearen hori, begira guztiak zuri begira eta kalerik zin egin? Bai, ez da errexia izaten, azkenen, bueno, presio puntu hori kudeatzen egiak inin behar da, askotan kosta egiten da, urteko, urte guztiez gaude puntun, eta gora berak izaten die, eta bueno, inezkeo askotan ematen du, bere haindik, eta egiten ez dunen, orduan kritikatu, eta, bueno, beti ere kostatzen da pixka batuta, baina, bueno, oitzen nahi gaia. Orain ze puntutan zaude, orain? Oain, bueno, beste oso fuerte daude, irabazteko zaie eta favorito ez dala jarrizkeo, komedik. Eta adibidez puntuan ez zaudenean, disimulatzeko zeitezue. Porque, pasalaik, igual ez zaude puntua, parrandatxo bat, igual eskapa ditzaizue eskutatik. Eta disimulatzeko zeo ze badao? Bueno. Igual ez esan, baina... Gue kirolen zaile. Kirola gure agorra da eta beste gaur egiten du azkar, eta txapelketetan zailego gaindik ez. Beste guztik alde egiten duenen, hor rozai da. Tirapuk, misterio musika jarritazukan, ona zen tirapu, aguanta musikarekin. Tirapu, musu bat hemendik ez deula inoiz zer esan tirapuatik. Tirapu, bat ezaitugu! Misterio musika duka jarrita tirapuk eta honekin galdetu nahi nuen nork egingo te dio urrengo galdera. Aurra, tirapu! Kerri zenderi? Atxaldeon, Iker.
Askotan ite izan galdera izango da, astean zenbat ordu entrenatzezun, nik galdera horren partez, gaurri nahi nizuke, entzule guzti kontatzen diezun, egunean zenbat ordu entrenatzen zinun, 5 bat urtekin, baser nibiltzen ginen garaietan. 5 urtekin? Bai. Bueno, ni lehitzen nun baserrie, haman partez, eta hauen ekotzen lehen guzue, beti horre biltzen ginen, neko horruen, lehen guzik hor pikatzen ginen gure, eta... Jende ona, Bai, eta egun guzie aizkoan pasatzen ginen, así que guain baino bastante gehiago aitzen izan aizkoan. Bai? Txikitan, bai. Gurasoa bia puntu bat egaten zen, entzuela uste nahin beste aitzen daula. Bai. Zaumetan, baserrian denbora duzien aizkoran? Bai, gauzen bat behar bat zelan bat olaundu, baina gero bestela aizkoran, tope. Aipatu duzu gure kirolaia da. Zu aizkoran, aritu zara baita Australian ere? Bai. Han Sydneyko puntan edo urruti bintzat, aparte. Bai. Ze han ere badute haien kirola aizkora? Bai. Eta hor badago tipo bat nola izena du, Laurenzo Tull. Bai. Zu zara, momentu honetan, munduko, munduko, digeridua jarri nausa matirapu, bigarren aizkolari onena. Mundukoa, Munduko. Bai. Hala, eta Laurenz da onena. Bai. Zergatik, bueno, behatzi aldiz, galditu da munduko txapeldun, zerbait jengatik da hoi ez, eta teknikoki nik uste oso ona dela, bere bizi guzie hortan ibili da, eta fisikoki itare kristona da, eta... Egun ematen irabazteko asmoik bai, behai? Behaz hartzen denen igual aiatuko da egune, baina txapelketa irabazteko... Hori da Laurenz, ez da hor zaudeten Laurenz eta biok? Eta gauza bat, zuare aguntzea, baina beha etorri alda honean. Bai, ibili zen hemen. Binaka gaina elkarrekin nahitu ginen txapelketa baten. Honenak? Hala ere, Australian lan desberdinak egiten dituzte edo dituzue ara joandakoan, ez da? Bai, dan eur bakar batea die txapelketak, eta oso azkarra, 40 bat segunduko lanak, eta jazta? Eta jazta. Horrea 40 segundu ita? Hoi da. Australian, hongo nahiz zurekin? Enbor bakarra ebakiz, sprint bat. Sprint bat. Hongo nahiz zurekin. Ura eman, izerre jaseka, unaiz eta area hongo nahiz. Mimo batzuk egin, mutilari. Zuek alderaik? Bai, ni bakat zalantza bat, claro. Hainbeste premio eta hainbeste txapela, gero, hoi etxean nola jasotzea, horrenbeste trofeo, eta, claro, nahi nire etxean horrenbeste gauzaziak abitzen. Horrenbeste sari etzaizuk abitzen etxean zuri. Eta horreko kin jabeteta da, hortxe daude, paretan da txapelak, ama ibiltzen da hortan, nik kaso bat... Zu txapelak irabazi. Etxea dekoratzeko ez da erratu bihar. Aizuta, Jokin, ez dakit figatu zare, baina lehen, aizkolariek galtza txuriak bai, baina kamisetak ere txuriak erabiltzen zituzten besterik gabe. Txuri eta txuri, gehiagi pensatu gabe. Gaur egun behintzat kamisetetan ja sartu da kolorea pur bat. Bai, eta gaur egun arropa teknikoa oso pentsatua dago, eta ez bakarrik kirola egiteko, baita ere gorputzak estilizatzeko, orduan, bueno. Bai? Horre ere trampa pixat egiten da batzutan, kortekin. Ez dakit zure kasua dan, baina horre egoten dia kirol batzuk, pektoralak markatzeko, eta franja jartzen dian, da hori... Jokin, esango zenuke orduan aizkolariak seksiak diala egu? Hombre, egun guztia gorputza lantzen nolaz dia seksiak izango. Baina jantzi horiekin, esan bai. Eta zu galtza txuri horien alde edo kontra? Beti alde. Niretzako kontra. Baina beste bat jarrita ikusteko, alde. Alde. Alei, azuk ezen dituzke igual jarriko, baina Ikerri, eske Ikerri oso nago. Jartzen ditu 5 minutu eta jazdia txuriak. Eskiko ez. Honitza, zeba kontra? Ez aizit gustatzen. Baina orokorrean, ezageta pilotariak, aizkolariak, beste dozein arroparekin uste dut dotorea egongo liatekela. Igual da umetako trauma, Zeni familia folkloriko samarretik nator, jandut euskal musika, euskal kirolak, euskal prakasuriak, atope. Euskal Nahi zapato azuleko jantzia? Bueno, horreme prakama honak eta... Edo galtza motz batzuk, short batzuk, istarrak eta ondo erakusteko. Bakero batzuk eta gero kirolerako prakalabur normal bat. Aizkora nabarmen ondo. Arri jasotzen bainera eritu zara? Ez, tot probatu. Aiba! Ez? Osaba arri jasotzaia neuken, baino... Eta ez da probature? Ez. Aizkora gehiago gustatu izan dut beti, eta hortxe ja horraz nintzen da, baina igual ez lesionatzeko... Ba ez badaminik ez hartzeko. Bazpare hortxe geldik ontzaile. Gaur, Iruñean, batzuk probatu behar dute. Arri jasotzea. Ze lehen da biziko saioan, lehen da biziko erronkan, hogeita bost altxaldi egin dituzte. Oain, abuztuak 15-tetik aurrea, kontu zibilize herrita jutezean, ze hauek aneukiko jugu arria jasotzeko. Kontuz, Karmele eta Andere Lorduikin. Behar bada Galiziara ere, bideliko ditugu Iker eta bere jaren atzetik. Kontuz!
Ander eta Karmele, venga beste jasoaldi batzuk, aurrera erronkarekin. Zelako martxa oraindik ere, hemen, Karmele? Hori da, hemen jenti hurbildu da, bigarren talde bape bai hurbildu da, lehenengo taldie, esan bida pixkat pikaute alde dala. Aurreko 30 jasoaldi nahi zitu esan gain ditu, ez da posible izen. Emotzegu bigarren aukera bat, baina ez da bena izen jarraitu, orduan, bueno, beste irukote bat topo dugu. Iru indartxo hartu duguz, bueno, sarrera mongo dugu. Hori da, bikote, prestatu gola sarrera berezi bet. A ber, ondo urtetan dan, bale? Aurrera, Raquel! Bai, Raquel, oso ondo! Dori, Ana Raquel. Bueno, neska indartxua, Iruñarra. Iruñarra da, bai. Gogotxu? Gogotxu, bai. Bueno, espero dut lortzea, baina, bueno, saiatuko naiz. Ondo, ensaioetan ikusi dugu eta ondo. Hori da, okeixe mongozo. Ba, bigarrena, Ander! Hau, Ander! Bueno, Ander, zu noizbait ibigizara jasotean? Inoiz ez. Bueno, ikusten duzu beti jenta beti prestatzen lehenengo aldiz, baina beti ondo. Bai? Ba, ikusiko dugu. Eta gure hirugarren partaidea, Ara! Bueno, sarrera polita, etorri. Bueno, hemen gure hiru lehiakideak Gogotxu. Bueno, ez dakit. Gogotxu! Hemen markarik ez dago. Gogotxu! Lehen, probatzerakoen jarrera ona erakutsi dabe, eta seguro hain be ondo ingo dabiela. Gogoratu, hemen importantiena minik esartzi izango dala. Hortik, apusturen bat, lehen 25. Lehen 35 esan dago, 25 dituzte, nikoen esango dut, 31. Pelotariek bezala, 22. Iker 2 minutuan, zemat altxaldi? 29. Badira, hainbat emaitza. Ikusiko dugu, 29. Bueno, ikusiko dugu, nik txilitua prest. Zue paianetan. Hori da. Raquel hartu lekua. Ni urduri jartzen. Raquel hasiko, venga, gozen, Raquelek. Bita iruzut nabenien, 2 minutu. Venga, Raquel! 3, 2, 1... Bai, Raquel! Apa, Raquel! Bai, Karmele, lagundu jozu. Oso ondo. Venga, Raquel! Oso ondo. Zaila egin du. Gora! Ostras. Oso ondo, bat. Oso ondo, lasai. 40 kilo dia, Berrogei kilo, Hor, parrandan. Baitu. Hore, bai, pipa. Azaldu telebistakoak batean, eta venga, hala. Altxa harria. 40 kilo. Jalimatxoa barruna utxita. Guazen. Eta ensaioa ita. Iapa, balio du. Venga, 3, 4. Oso ondo. 5. Apa, Raquel! Venga, Raquel. Herria zuekin, Raquel. Beste bat bai. Oain pipa. Mira, ze asmo, ze intentzio, ze ekin. Oso ondo, Raquel. Vale, suave, en iru. Iru, kontuz, Karmele pixkat indarrak eta neurtzen. Oso ondo. Vale, bota. Lehen da biziko minutua bete da. Ai, bin ditu, Esan dio Karmelek iru, baina bin ditu. 40 kilo berre. Oso ondo. Venga, berreiz. Nik 15 esaten. Amar, venga, azken 5 segunduak. Oso ondo, Baina, soberan ez, Maika! Bai, venga, Raquel, oso ondo. Oso ondo, Vale, bota. Oleke bai, Amabi. Bueno, horreko dozten egin dugu. Beste ape bai jaso. Amairu! Ondo. Ez dio, segiten Karmelek esaten dio, beste jaso ez Lasai. Iau! Kao, mutila hartua, oso gora igo behar. Hori da. Venga, Malau! Venga, beste bat, Amalau! Baitu nik ez dut amagoz baiet. Venga, Raquel. Hori ez, Amalau! Apa, Raquel, jarraitu! Venga, Raquel! Raquel! Amagos garrena, mesede! Amagos, bai! Amagos, bai! Bueno, Amagos jasoaldi, ez da? Oso ondo. Bueno, zelan ikusi zari ezuek? Oso gogorra, Gogorra, bai. Bueno, Raquel, zuri ikusi dutu oso ondo? Bueno, saiatu naiz, baina parranda ondoren zaila da, egitea. Esan behar dauna da, Raquelek azkenean harrapatu dela. Igertzen da bai, batzuek oso ondo erabiltzen dabila eta oso errez eta beste batzuek kostau jakuela. Eta hori da, normala. Baina, bueno, hemen gauz, jarrera positiboki, jai giro baten, eta hemen dana ditugu ospazio. Claro, bai, txalo ero zuentzako, denontzako. Bihar. Batzera jende askok duela interesarrian, eta horretik
bihar Iruñan eta Ostegunean sopelan izango gara. Bihar Iruñan eta Ostegunean sopelan. Oso ondo. Eskerrik asko bihar. Eskerrik asko danoi. Aio. Bona San Fermin, ondo pasa. Ze beti izaten da, kirolean, importantena, garrantzitsuena parte hartzea dela, minik ez hartzea. Hori egila da. Bine gustatu izan du, ni jaten naiz, tope jaten naiz. Ja. Bueno, bai. Parte hartzea ondo da, baina, Galdu eta triste gartzen zara, edo? Segun nola galtzeten, nire haiten ez bat, igual bai, nire hain da galtzen bat, eta bezorion dut, eta besteik. Vale. Duan, abuztuaren 15-ean? Hoi da. Irabazien gauzu? Saiatu, bai. Saiatu, eunekoen. Hori da jarrera, lehiaketara hombre. bazoaz, lehiatu egin behar da. Guzurekin egongo gea. Bogatik irabazi, denak. Eta, botatzei duzun desafio guztietara, mesez, behintzat jendea agertu. Azaldu, goztinik ez. Goztinik azaldu. ez. Goztinak Tinderrean bakarrik. Hemen moztu Ai, barkatu, bai. Azkenengo, ze badakat. Bai, esan. Bai, bueno, bihar eguzkiatako dela berriz, zarautzen. Gora biotak, Iker, eskerrik asko. Aio.